jendarte bat izan dadin. Urriaren 15an Debagoiena Baiaran erreka auzolana antolatu zuen, eta gaur Bergarako erreka batzordeko kide batekin jarri dugu hitzordia, Lander Juaristi Lasakin, ea berak zer kontatzen duzku. Aurten 10. aldiz egin dugu auzo handi aldiza, herri mailan. 10. urte urrena izan da, eta 10 aldiz garbizuta errekia pentsatu ginen nahiko garbi zegoela, lehenengo biztara. Hala eta guztu baino zabor gehiago eta du errekatik. Egisa da, urtetik urtera joan gazela, gola bera ezberdinekin izan ematekin. Aurten 180 pertsona sartu gaz Bergarako errekia garbitzera, tramo ezberdinetan banatuta, egisa tramo luziak aukeratu ginen zela, eta baitza aurreko urtetan garbitzu egin zen tramotara joan gazela, ez? 180 pertsonaren artean, aurrak, helduak, familia, norbanakoak aparte hartu dugu. Eta, nik uste ja, 10. urte horren izan da, badagoela holako dinamika bat, ohitura bat, gauza egiteko modu bat hartuta dagoela, eta hori utzi dutzagu aurtengoan, bai. Nik uste dut, auzolan hau ez dela sortzen ikuspegi hezitzailea batetik. Auzolan hau sortzen da, herrisa ikusten delako zerbait behar dela errekan. Urteetan bizkarra eman dutzaun, eta guztiz erditik sarkatzen gaitzun elementu natua bat, errekia, deba ibaizotasunetan, zerbait egin behar zen, eta itxoin beharrean ardura dukenei, herrisek hartu zegoen erabakitza, berak bere kabuz martxa jartzeko auzolan bat, eta hartzeko zegoen sakar guztia, ere galzan abentzat, ez? Hortik egin zen, gero kontua ze kontzientzia jartzen du olako ekintza baten, eta ze balio sozialia emoten dut zaun, olako ekimen bati. Eta nik uste kristona dela, honek ez dela ben balioa. Alde batetik, naturaren zaintzari dagokizunez, nola herrisak, danona dan zerbait, errekia, gurutatzen gaitzuna hasieratik amaierara herrisak zerkatzen den erreka hori, zela zainduko dugun, zela komunidadian eta elkarlanean egingo dugun, eta auzolanean emoten duten erantzuna behar bati, ez? Hori alde batetik. Gero beste alde batetik, auzolanean bertan, ze jendek parte hartzen duen, eta parte hartzen duen arteko harreman hori, ez? Nik uste hor kriston aukera dukugula. Egisa igual ez dugula behar beste sakontzen alde horretan, eta ez dugula erabiltzen auzolana benetan komunitatea sortzeko, ez? Nik uste kriston tresna dela, eta hondikan urratxek emoteko baduzkogula alde horretatik. Eta ero, nik uste aurre galdetzea besteik ez dagoela, ez? Aurrak behazte 10 urte batzuk errekara sartzen, bestatzuk hasi gerotxu hau, bestatzuk sartu zen bere gara izan dagoen beste lehentasun batzu dauzke, baina hori, nik uste poliki bagoia zela pedagogia egiten. Nik uste herri guztietan egiten dira lako auzolanak, ez? Eta herri guztietan elkartu dela jente bat, erreka garbitzeko, edo beste hainbat ekimenetan auzolanan bitartez gauzak egiteko. Nik, herri sozialean ikuspegitik eta herri soziale filosofiakin bat egiteko alako ekimenetan kontzientzia jarriko nuke arreta, hau da, benetan herri mailako auzolan honek erabiltzea, ikustia, ekintza hezitzaile gisa, eta ero erabiltzea lehen aipatu dutena, erabiltzea ekimen hauek ez horren beste auzolanaren helburu hori lortzeko, erreka garbitzea oso ondo dago eta aldik eta sakarrizin eta atzea oso ondo, baizik eta erabiltzea harremanetarako. Hau da, gonbidatzea gurekin elkarlanean lan egitera, bestela herrixan harremanik ez daukun kolektiboak, herrixan harremanik ez daukun jendia, eta bere egitara egokitzea bai, ez? Hau da, egiten baldin badu harremana, komunidade musulmanakin adibidez, ez daukagula harremana urte guztian ziar beraikin nahiz eta leku berdinean eta nahiz eta bizilagunak izan, holako ekimen batera gonbidatu, lortzen balen badu elkarrekin batera lan egitea, pixka zaintzia, eta holako bete tontua baina 10 egiterako orduan gero, beraien kultura respetatzea, jartzea zerbait ezakona txerriza, holako gauza sinpia dira, baina aintzat hartzea beraiek bai, eta nik uste dut holako gonbidapenekin, alde batetik ikego aberazten gazela eta beste alde batetik komunitatea eta herrisa sortzen dugula, hola sortzen dela herrisa. Bergaran egisa erreka batzorde bat sortuta dagoela, lehenengo edizioa eta egisa da
udal ordezkarixen tirada egon zan, naiz eta udal gobernuak aldatu jarraitu da auzolana egiten, horrek esan nahi dau, udalak babesten dabela ekimen hau, izan alderdi politikoa eta beste bat gobernuan dagona, hori importantia egitzezak, klabe bat. Beste alde batetik erreka batzorde bat sortzia norbanak osatuta, baina adibidez berra norbanak osatuta egon bezala beste herri batutan eragile haude zertatu dira, izan kloitaldiak, edo izan militaldia, edo izan bestelako eragileak. Bergaran norbanak osatutakoa da, norbanakoen artean daneti dago, hezkuntza munduko jentia dago, baina bai dago bai arrantzaliak, bai erreka edo natura guztoko jendia. Eta gero ibilbidea dekenak, 10 urtetan garbitzu denak erreke badakin nondik nola sartzen den. Hori alde batetik, eta gero nik uste dut, eta urten egindan moduan beste herri batzuan adibidez Arrazonen lehenengo aldiz, izan pentsatzia, auzolan az lehengoan, ez? Volumen handiko eslo bat izaten da Bergaran, lehenengo urtean 3 pertsona baino gehiago elkartu ginen, horrek esaten da hau, errekia antolatzia, eta auzolana antolatzia. Gure kasuan, erreka guztiak tramoka banatzen dugu, tramo bakoitzean, tramo arduradun badago, erreka batzordeko kide badala, eta berai egokitzu jako, auzolanien izan emon daben taldetxo bat. Badago koordinatzaile lanak egiten daben pertsona bat herrizan, kasu honetan hasieratik berdin ezin eta egiten esperientzia dauka, arian kasu honetan, berak egiten ditu taldekatzeak, berak egiten dago pixkate zabaldu izen emote hori erreka guztian zehar, taldetxoetan, 10, 15, 20 taldiak elkartu, ezaugarriak zaintzen saiatu taldiak egiterako orduan, eta gero tramo arduradun bakoitzak badakia eta aurrez begiratu eta aurrez ikusi dau, errekan nula galditzugun eteratako sakarrak, edo nundi sartu aldan errekara, ez? Bizkatzua prestatu dira auzolana, ezin nahi San Juanara eta benga guazen egitera, baizik eta aurrez prestatu, aurrez ikusi tramo bakoitza luzera zein nan, zela garen tramoak, hori bai Italian egin behar da. Eta tramo arduradun bakoitzak egiten dago aurrez joan errekara, ikusi, behatu, eta pentsatu zela kudatu garen gero egunean bertan egin. Eta esan du aurten 10. edizioa dela Bergaran egiten nuela, baina lehenengoa da Bailara mailan egiten da, eta nik uste dut horrek badaukala balioa, ez? Aurten 600 pertsona inguru sartu goiz berdinean errekara, honek superatzen dago, ez? Guk urtero esaten dugu, ez? Hemen jasotzen du sakar asko ondoko herrizetatik, goiko herrizetatik datozte. Aurten lortu dana izen da, errekan gora dira herri guztiak bat egitea, eta Gatzaga, Txabalta, Eskoriatza, Arrasateko jentia sartu da gurekin batera, ez? Errekan, da nik uste hori kristona dela. Bailara mailako auzolan bat planteatzea, eta 500 pertsona sartzea auzolanean, izugarrizia dela.